alternatibez mintzatu zara, alternatibak aurkezteaz, zein izan da PNV-ren alternatiba. Legeak esaten zuen que en principio también deberían tener un fondo de reserva para hacer frente a posibles necesidades de recursos propios y garantizar la liquidez, eta orain zuen emendakin baten inguruan ezin gara mintzatu egin zenituzten transakzional eta emendakin guztietaz, eta pena da, baina 5 minutu daude bakarrik. Eta bale, funtsa orduan ez da jarri behar, eta hori printzipioz erabaki ona litzateke, hori zen zuen alternatiba, eta horrela bermatuko litzateke berez ustez, ez da, gizarte ekintzan dirua inbertitu alizatea. Baina zein da proposatzen duzuen alternatiba orduan? Akzioak saltzea. Hori da PNV-ren alternatiba, akzioak saltzea. Hau da, jadanik 3 kutsek ez dute izango Kutxabanken akzioen 100%. Eta akzioak saltzeak zer esan nahi du Atutxa jauna? Privatizazioa. Hori esan nahi du. Eta privatizazioari ateak irekitzen baldin badizkiogu zer esan nahi du? Ezin dela bermatu gizarte ekintzarako fondorik egongo denik edo inbertsiorik egongo denik. Akzioak salduta beraz, ez dago inolako kontrolik Kutxabanken norabidean. Onura, esan duzu baita ere, azkenean troikak agintzen duela, ez da, Europatik datorrela. Lehenengo esaten duzu Europak berak ez duela onartu eta ez duela aintzakotzat hartu gure kutsek egindako lana, eta ez duela lan hori kontemplatu, era berean esaten duzu derrigortzen gaituela eta kasu egin behar dela. Zergaitik? Zergaitik? Goazen eztabaidatzera nola bermatu gure aurrezki kutxan izaera soziala, benetako izaera soziala. Bultza dezagun finantza sistema propio bat Euskal Herriari begira egongo dena. Zergaitik ez? Aukera hori ez da kontemplatzen. Y sí, pues que decimos que el PNV es el culpable, bueno, es el culpable relativamente. De apoyar a su banco, no. De apoyar a su banco, no. Nafarroan parlamentuan adibidez badago fundazio berezien legea eztabaidatzen une honetan, patronatuaren inguruan ere eztabaidatzen ari dira, patronatuaren osaketan inguruan eztabaidatzen ari dira, erabakitzen ari dira parlamentua zelan egongo den ordezkatuta, zergaitik hemen ez. Bizkaiko Batzar Nagusiek adibidez ez dute izan behar ordezkaritzarik BBK-ren patronatuan, eta bai, gure ustez, iruzurra egiten diozue gizarteari. Esto es un fraude. Pretenden que Kutxabank no pague impuestos por sus beneficios, permitiendo que lo que sus accionistas, BBK, Vital y Kutxa, dediquen a su obra social, el banco se lo pueda descontar como gasto y no pagar lo que corresponde. Hori da zuek onartu duzuena Kongresuan eta Senatuan. Eta esaten duzu ez genuela bozkatu. Ez que olako gauza bat bozkatzeko, gizarte ekintzara dedikatzen denaren inguruan ere, eztabaidatu gintezken, baina denbora askorik ez daukagu. Aitor Estebanek, PNV-ko ordezkariak Kongresuan esan zuen kutxen legean gure interesei eustea lortu dugula. Berak esaten zuen gure interesei, eta horrekin geratzen gara. Lortu duzuela zuen interesetara eustea. Baina gu aurrean izango gaituzue. Presaka eta korrika onartu nahi izan duzue hau, baina gu ozen esango dugu, honek onurak ez dituela ekartzen, baizik eta alderantziz. Eta gezurretan ari zarete, lege hau ez da bat ere ona inorentzako, zuek onartu duzuen lege hau ez da ona guretzako, legeak gure kutxak desagertarazten ditu eta Kutxabank privatizatzeko bideak irekitzen ditu. Eskerrik asko.